Alde batetik kirola zurekiko erronka bat da behin da berriz, onura handia dazka eta bestaldetik dakaun laguntaldeak laguntze gonea etorri eta daun artean proiektu polit bat eraikitzen eta hazten doan proiektua. Eta egia esan da engantzatu zina zen, zu zehala. Bai, ite balin bat ez bazu iten, zu hobetuko zu o zuk ez tezu hobetuko. Jaizki Mendizabal naiz, halterofilako saileko partaide bat. Kaixo, Imanol Zulaika naiz, Zetakai halterofiliako entrenatzaileetako bat. Baina halterofilia desmitifaketu egin da gaur egun, badakigu indarran kirolak ona diala osasunantzat, horrekin jende helduagoa etortzen nahi zaigu. Baina ikuste ume txikia baita ere, ez da halterofilia bakarrikan, koordinazio ariketa asko iteiala, beste ariketa desberdin asko iteiala. Baita ere nik uste ona dela beste kiroletako ere, bai, ez da, azkenean hau erakutsi oso ume batei, eta gero amendikan urte batzuta nahiz halterofilia ezin gorputzan konsientzi gehiukiko da beste kiroletako ere bai ondo etorriko zaio, da nik uste bere bizitzako ondo etorriko zaiola. Oaintxe nik uste berrita 15 inguru hola gehala lizentzi klubian. Nik uste inoiz baino fuertio, bai, esaten bezala gaztiakin lan asko egiten egia, bai eskoleta juten, bai sare sozialekin daula jendeak ikuste dugu, eta nik uste azkenean lan egiten nahi gela, pixkat, esango dugu, modernizatze aldea. Askotan olako kirol minoritariuak ez tianak oso ezagunak lan hori berdeula. Eta dakau kultura bat, non guretzat hau laguntalde bat komunitate bat dan, auzolaneakin aurrea joko deula, eta gaur egungo gazteak ez ditugu kirolari bezala ikusten, baizik eta etorkizuneko kluban pertsona arduradunak. Oso pozik gaude azken urteetan udalak ematen nahi zaigun laguntzakin, eta gure bilakaren parte ere udala bada. Gure aretoa hobetu, txikia gelditzen nahi zaigu, seguruenik aretoa handitzen junberko genukela, berdeun ekipazioa. Nik pozik hartzet bilo gendelako batez ere, eta baita halterofilian altaboza, halterofiliakin hemen gaudela erakusteko ere aukera polit bat bezala. Eta nik zoriontsu hartzetena batez da ez nire gatikan, sino talde guztiantzako sari bat bezala hartzet. Nik uste baiten egean lana,